Salomero bat eskerrik asko, Pamplona, Iruña, por acoger la segunda etapa de la Itzulia Basque Country. Gure eskutikan itzulia jarraitzen egea, pixka bat iturrean egin genuen bezala, erakusteko Euskal Herria 7 lurraldez osatutako herri bat dela, gure ikurrak ditugula eta hemen atzean ikuste dituzuen bezala, pixkanaka etapaz etapa toki espezifiko ezberdinetan zabaltzen ari gara, herri libre baten alde egiten ari geran dinamika honetan, eta honek guztiarekin aitortu nahi dugu nazio bat garela, 7 lurraldez osatutakoa, eta horregatik elkartuko gara ekainaren 7an Bilbon hau guztia aldarrikatzera, eta dei egiten diogu Euskal Herritar orori bertara etortzera. Eskerrik asko Arit, eskerrik asko Aritxo, ederra, dantza, ederra argazkia.